Nik uste 50 urte izatea Tolosaldean zerbait suposatzen du. Gu igual etorri berriak ea, baina zergatik zer egin da hemen 50 urte hauetan, nola sortu zen eskola, ze zerbitzu eman dituen, ze alde onak, alde positiboak, ze bilakara izan duen, guzti hori nola jaso behar zala. Planteatu dugu, ekaina bitarte edo, lehendikan lana egina dago, baina jarraitzen dugu, liburu bat argitaratzea eta horrekin batea dokumental bat egitea. Nun adierazten dugun eskolaren bilakaera, bere historia, nola izan den, gaur egun zer egiten ari garen eta ze proiekzioa daukagun etorkizunari begira edo. Saiatuko gea, eta lortuko dugu nola ez, egitea halako jornada edo egun berezi bat. Egun berezi horretan aurreikusita daukagu. Batetikan enpresei begira halako konferentzia elkarrizketa, nanozelulosa gaiarekin. Egun berean egingo dugu aurkezpena, liburuarena eta dokumentalarena, banatuko dugu. Aldi berean instalakuntzak, ekipamendua eta eskola zer den edo adierazteko bisitak eta antolatuko ditugu. Papera, eskuz egiteko papera modu artesanoan edo egiteko tailer bat egiten nahi gea. Tailer hori hasieran gaur eta atzo hemengo ikasle edo eman zaie. Eta gure asmoa da datorren larun batean modu irekian egitea. Goizeko 10:00 ordu bat eta erdi bitarte edo, joan egongo da hemen, kuriosidadea daukan edo ikusmina daukan pertsona horri atenditzeko eta esplikazioak eman ahal izateko. 30 apirilaren 30 ere egingo da hemen Triangeluan, Tolosan, azoka bat, lanbide heziketako azoka. Datorren hilabetean, maiatzaren 11an egingo dugu ate irekiko saioa. 50 urte pasa dira, bai, eta baita inbeste ikasle, irakasle, badaude herri batzuk beraien hortasunaz ezagutzen ditugunak eta Tolosa oso adibide on bat da. Herritarren esfortzuak ahalbidetu duen industria garrantzitsu bat sortzeagatik ezagutzen da. Paperaren industria, paperaren eskolaren sorrera bultzatu zuena, ezta? Hasieratik edo, leheno komentatu edeguna, ezta? Paper eskolak udalaren babesa izan du, gure ondarea zaintzen edo, eta horrela jarraituko gula, uste, paper eskola laguntzeko elkartea izen horrekin sortu baitzan gure elkartea, duela 10-15 urte sortu zen helburu argi batekin, ezta? Paper eskola eta paper gintza Tolosan bultzatzea eta referente izaten jarraitzea. Eta eskola dauka jarduera berezi bat, eta nuzite dolaktik importantea da elkartea, eta elkarteak hori kudeatzen duen da, paper gintzan eta elkartoi gintzan entxeiluak egiten dituen laborategi bat. Oda, industriari, enpresei, zerbitzu hori eskaintzen die, bere erabiltzuten papera kalidade honekoa den jakiteko, edo erabila duten kartoiek enbalaje egiteko, balio duen enbalatu nahi duten hori egoki gortetzeko, eta laborategi hori bultzatzea eta sustatzea da momentu honetan elkarteak duen lan importanteenetako bat. Eta bi helburu dauzka, batetik eskola laguntzea eta aldi berean jakina baita jarduera ekonomiko bat izatea Tolosan, paperarekin lotuta, eta Tolosan ere paperaren munduan erreferente jarraitzen izateko.